Eta zuek, gaztetan hasi zinen beharrean, fabrikan, non eta nos? Ni 17 urtaz, lehenko tailar sarrien, da, 17 urtaz hasi nintzen, da 45 urte. Bertan, gati den enpresia, enpresa garrizen, da oso posik, guztu da beti. Eta zein da enpresa hau? Lehena ditutzen pizkorra, oin bat biudarekan dugu gaztu dugu. Bai. Eta zer eratako beharra itzen zenduen neskak hemen fabrikan? Segun taladruen, roskamatiz, roskadoran, prensa eskuku txikizen, dorzenak egiten. Zuena izaten zan asko eskubierra, ez da? Bai, dana eskubierra. Eta orduan neska asko dagoten zinen, tailerrean beharrean? Gu ezin ginen, pizka gora bera igual 20 egola. Pero igual, más o menos, hogei bat, pero... Ez? Bai, jenditu, berriztarrak eta gero matizen. Pero toziren, bai. Matizen dikasko. Da barzi, bai.